Bizkaie informazio orokorra eta kulturari buruzkoa ematen duen bizkaierazko atariak 10 urte bete ditu apirilaren 8an. Ospakizun hori dela eta proiektuaren zuzendari Koldo Izusik argitalpenaren azken urteotako memoria eta ibilbidea aurkeztu ditu. Aurkezpena Bilboko BBK aretoan izan da eta bertan Miren Josune Aristondo Kulturako Foru Diputatuak egitasmoaren garrantzia nabarmendu du. Era berean, diputatuak Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean azpimarratu du informazio atari horrek euskara eta batez ere bizkaiera sustatzeko eta gizartean eratzeko egin duen ahalegina. Argitalpenak euskararen erabilera eta zabalkundea bultzatzen ditu, bistaratzen eta irakurtzen erraza den formatu bat erabilita. Aristondok bizkaieren taldeak egindako lana nabarmentzeaz gain, adierazi du bizkaiera erabiltzea eta gizartean ospea izatea beharrezkoak direla euskarak bizirik irautea nahi badugu. Gainera, horixe da euskararen erabilera normalizatzeko legearen ikuspegia, hain zuzen ere, euskalkiei buruzko 30. artikuluan ezartzen dena.